Kontatu arren herri honen historia, guztia ez delako, odola eta hilobia, dena etzen geratu, Gernikan eroria, arrotasunez bizi, nahi nuke memoria. Ama kontatu arren nola ditugun ama lurra eguzkia, ta ilargi erdi bana, nola egan dabilen gurean botoko dama, umetxo batekaren izena. Bueno, kaixo guztioi, eta ondo etorriak izan zaitezte solataldi xume honetara. Izan ere, haren txikian, honek gaur eta hemen aukera paregabea emango digu jakiteko nola ikusten duten Gatikako herritar batzuek, hemen ez daude guztiak eta euskararen egoera. Nola bizi duten euskara, nola egiten dieten aurre beste hizkuntzei. Gaur, abenduaren 3an, euskararen eguna ospatzen dugu. Hori dela eta leku zoragarri honetan, liburuaz beteta. Aztertuko dugu hainbat hotzekinea benetan behar diren horrelako egunak, edo ea beste urrats bat eman beharko genukeen. Joseba Sarrionandiaren hitzak euskara da, gure territorio libre bakarra erreal bilakatzeko. Gaur eta hemen Gatikan, Gatiken, ideia hori lurrera jaitsiko dugu. Gatiken eta Gatikarrak. Eta Gatikarrak. Betiarrak. Beti eta arro. Eta espazio fisiko batean kokatuko bagenu agian, akaso apika. Gatika izango litzateke territorio hori, territorio libre. Lauotz ditugu gaur, hemen eserita. Haiek gaur, gure ipar orratz izango dira. Haiekin iparra, hegoa, ekialdea edo sortaldea, eta mendebaldea edo sartaldea saiatuko gara lotzen, josten, uztartzen bihotz bakarra lortzeko euskara entzutea. Euskarak etorkizuna izatea. Alabaina, ikaspuntu erromantiko hori baztertuko dugu eta pragmatikoagoak izango gara. Praktikoak. Horretarako, aurkeztuko zaituzte, elkar ezagutzeko. Bai, hona hemen ditugu bertoko 4 lagun, baina adinak agindua. Hona hemen gure lehenengo gonbidatua. Jose Ramon Bilbao, egunon. Egunon. Igor Agirre Zabala, egunon. Bestaldean ere, Karmele Atzaeran dio, kaixo egunon, eta gure gaurko gazteena Olaia Kanzelo, kaixo egunon. Bueno, denon artean arbasoen gandik jaso dugun altxorrik estimatuena, hau da euskara ikartuko dugu, eta leiho bat zabalduko dugu, eta mezu bat zabaldu nahi dugu 4 aixetara. Horretarako, haien bizitzan izan dituzten eskarmentuak, esperientziak, bizipenak, biziposak, oie guztiak, ea posible den, oie guztiak ezagutuko ditugu. Eta barkatu atrebentzia, baina lehenengo eta behin, zuek ez egiteko, nik aurkeztuko ditut zuen dugu. Jose Ramon Bilbao, una hemen, nire eskuinean, 75 urte eskondua, 3 semea da, 3 hilobi, ez? Jubilatua egon arren ez dauka deskantzorik. Soloa, abereak eta betidanik baserriarekin lotuta eta betiko euskararekin maite minduta. Ildo horretan, kontatu behar dugu euskara ama hizkuntza duela. Eta haren etxean ez dutela gaztelaniaz hitz egiten, izan ere erdera 7, ez? Okerrez banago 7, ez? 7 urterekin ikasi zuen, eskolara joan zenean, hain zuzen. Garai hartan euskara debekatuta zegoen, eta klaseak gaztelaniaz ematen ziren, ez? Eta hala ere, berak ez zuen galdu euskara, berak ez zuen galdu. Euskara zitzeko grina hor mantendu zen, eta inoz ez du baztertu. Euskara da haren hizkuntza, bai? Ondo? Oso ondo. Eta ondoan daukagu Olaia Kanzelo. Gaztene da, gure Olaia alaia, beti idibarre, ez? Ez da ikusten, baina bai, begietan ere ikusten zaio. Haren familian, belarri presten eta hau bizien txapak betidanik daramatzate soinean. Euskaraldia
existitu baino lehen. Ez? Izan ere, ama hizkuntza du euskara Olaiak. Beraz, amarekin beti euskara aritzen da. Hala ere, aita erdalduna denez, Olaiak euskeraz berba egiten dio. Baina hark, aitak, gaztelaniaz erantzun. Ez? Hona hemen Euskaraldiaren kanpainaren aitzindariak. Egun, Olaia unibertsitatean dabil historia ikasten, agian berak, lortuko du inok, lortu ez duena. Hau da, euskara, nondik datorren, galderari erantzun. Batek daki, auskalo. Bueno, ea egia den. Ea, ez? Oso no. Eta beste partean, Igor Agirre Zabala. 53 urte. Amabi, ene parkatu. Amabi, 52 urte. Kendu alda lehin baina. Baina jarri ez. Jarri ez, kendu bai. Taku, baina. Bueno. Baina, emakume artean. Bueno, hori da. Pekao. Garizuneko pekatu baino handiago. Handiago, baizera. Bilbon jaioa, Igor, baina bihotza Gatikarra du Igorrek. Santutxon jaio zen, euskaldun familia batean. Izan ere, hasieran ez zuen gaztelaniarekin kontakturik izan. Eta 3 urtera arte ez zuen ikasi ez da entzunez. Hala ere, euskara izan zen haren komunikazio tresna eta txikitan, nebaretan, eta gaztetan Bilbon bizi bazen ere, euskaraz aritzen zen. Guztiekin, erdaldunekin, zen euskaldunekin, dendariarekin, fruta dendetan edo zintokitan. Hasieran esan dut Bilbon jaio zela, baina Gatikar bihotza duela. Familia, hemengoa baita, eta baitu. Beraz, betidanik ona etortzen zen asteburu pasa, oporretan. Eta azken buruan, akabuan, hemen bizi da emaztearekin eta 2 alabekin. Kritiko eta zentzuduna. Gaur haren diskurtsoa ere entzungo dugu, bai? Ondo. Eta, bueno, azkena baina ez azkenik, Karmele Atza eran dio, Gatikara etorri berria. Gatikara etorri berria da Karmele. Baina ekarpen handia ekarri du herrira. Uste dut, duela gutxi Gatikar berri bat ekarri duela mundura. Bai, beste Gatikar, beraz ja Gatikar, peto. Getxotik plentxara, plentxatik Gatikara. Eta gustora da bilerre txiki honetan, oso gustora. Amestu zuen bizitza lortu du. Hotz, familia euskaldun bat sortu, eta haren lurrarekiko harremana sustatu. Bere erdaldu familia baten jaio zen, hala ere gurasoek argi zeukaten Karmelek euskara ikasiko duela. Horregatik 2 urterekin ikastolan, hau da, D ereduan sartu zuten. Ikastola, institutoa, gero unibertsitatea ikasprozesu osoa euskaraz egin zuen. Baina unibertsitatean konturatu zen, zein zen euskararen garrantzia eta beste urrats bat eman nahi zuen. Harrezkeroztik, euskararen garrantzia aldarrikatzen du Karmelek. Bai? Ondo? Aurkezpenak? Ondo? Bai? Bale, ondo etorriak izan zaitezte. Bale? Eta hasieran Joseba Sarriona Indiaren, idazle Jurretarraren hitzak ekarri ditut gogora. Euskara da gure territorio libre bakarra. Ez dakit, horrela sentitzen dozu ezue, Jose Ramon. Ulia urdin dituenez, gehien, berari emango diotitzak, esan. Bueno, bai, sentitu hemen herri beti sentitu du hemen horrela. Garrantzi dukuna, ez duz gula itxiken geu isetea. Daukaguz trabak alde guztietatik. Eta grazik aldea maila edo herritxikir mailan manteni uzan euskera. Herrian ditan pizka bat, Bilbo edo Bituri, Donostien gehiago izan. Baina Bizkai aldetik, herri txikietan. Bilbon zan, gure gazte denpoan imposible euskera egitea. Zuek zarete, edo zuek izan zarete, euskararen
ez dakit, babesleri handienek herrikoak, edo? Bueno, Herri txikiak, gu edo gure aurrekotik hasita, guretik gerorago, ja gaztelan esartu zen asko, eskola mailan, herri txikietan ez, baina berton bajate zintzen mungira, eta claro, mungin, 180 erderetik, zoden. Gu Kristo zahmat egin du nola. Joten egin gure kaiku ez, eta ziren guardia zibilek eta kuartelera. Hablar en castellano, o en cristiano. Cristiano, gu kristiano gara. Kristiano. Eta horrela zan. Horrela zan. Eta alan eta guztiz ben, manteni bintu. Eta gero ikastola sortu ziren ja, pizka bat zerua zabaldu zan. Gaztentzat. Gaztea. Gaztea, zuk nola bizi duzu egoera hau, edo Euskara zure territorioa da? Zuk nola amesten duzu? Euskaraz amesten duzu? Nire territorio librea da, bai, ze Josebak esan duen bezala, azkenan nire aitita, amamek, nire birramomek, birraitonek horrela izan dute eta aipatu duen bezala, beraiek izan dira benetan Euskaren gerlariak, Euskara defendatu dutenak, Euskara mantendu izan dutenak. Eta nik uste dut gure bete beharra ere hori dela, ez? Baina gaur egun Joseba Sarrenandearen hitzak ez bezala, gertatzen da Euskara justifikatu behar dugula denbora guztian. Ezin dugula libreki Euskaraz mintzatu, Euskaraz adieraz, ez? Bazoaz, adibidez, medikura, eta esate dizute, jo, en castellano, por favor, ez dut ulertzen. Eta esate duzu, jo, baina, Bilbon gaude, Bilboaldean gaude, Euskara suposatzen da benetan gure adierazpen librea ez dela. Orduan, ez dugu horrela bizi beharko genuke, eta horrela izan beharko litzateke gure territorio librea, baina zoritxarrez ez da. Ea aldatzen dugun hurrengo urteetan, ez? Baina... Gu espagare gure atzeko kedu, gazte hodia bat hor. Etorriko dira? Etorriko dira. Igor, nola bizi edo nola sentitzen duzu? Ados zaude? Haiekin ados? Guztiz ados. Ni petzot, ez dakit, gure aldetik batzutan egin beharko laikikela zauzer gehiago. Ketxua. Egin beharko laikikela. Ez dakit, Euskaldun bi batzen direnean, euskaraz egiten du. Hirugarren bat hor ez dakina euskaraz edo hainbeste menperatuten ez dauna, ja momentuna aldatuten du erderara. Hori hirugez, kuadrilla sortzikoa edo bada, bat bakarra egon ezkero ez dakina erderaz egiten du. Ez dakit, euskaraz egin beharko laikike, ez dakit. Ez dakit egin beharko laikiken, edukazioaren edo, igual, erdera pasten gara. Sakonduko gara gai horretan. Carmele, zu guztiz kontrakoa, ez? Erdaldun familia batean jaioa, baina Euskara duzu aldarrikatzeko zergatik. Bai, jo, nik uste dut pizkatxo bat badela autu politiko bat alde batetik eta bestetik errespetua. Ni amak beti esaten zuen. Gazteleraz esaten da, zebera parentziako da, zenbat inda gauti diot nik jateari zeuko euskeraz ikasteko. Beraiek izan ziren ikastolen sortzaileak anibiltzen ziren, aitza biharrean esi batea soldatu berzala edo inberzala edo zer, eta ama garbitzen eta beraien lanaz gain, eta niretzako pizkatxo bat errespetua alde horretatik. Eta bestetik, pentsatzeko beste modu bat, eta Euskara eta Euskal gizartea antolatzeko beste modu bat dekogulako. Edo sentitzen dut horre beste zantzu bat. Beste zehozer ematen didana benetan ni neu, individu moduan aske eta gustora egotea euskaraz bizitzen erdaraz baino. Horrela ikusten duzu zuk zure lana eta zure familia. Beraz, etorkizuna badu euskarak zure familia. Transmisioa egin dugu, gero beste gauza bada sentimendua, horre beste bi plano. Bi plano. Zer dinozu, Jose Ramon? Zer gertatzen da? Gatikan zer gertatzen da, gatiken? Bueno, gatiken, pizka bat karmelo dinona, ona bere,
etorri da jente asko, egin jente etorri da kanbotik eta danak euskaldunak, ez dira, erdeldunak etorri dira, eta erdeldunari, haure numeari, emon dutze euskara iteko, horren medio zeide monumentua. Gitzi gora bera, integratu indire euskal mailako hizkuntzatara da, euskara ikisteko beran, jaketa haurek ez dakien, zikean bere zeme alabak ikiz deien. Ze jente asko dago, etordienak eta ez duden ezer diakin gure euskaraz. Zolo pepilu bat hau, Bai. Ados abete? Bai, badoz, holako apere. Eta honek lagundu deutzenari horri txalo joberdakiz. Lehenengo integratu indielako, emeko kostumbrek, emeko isik ere, hemen ze biziburu deuken, eta gero seme alabai lagundu integratu ditu ikastola eroten euskara ikizdeien. Eta entzuten da kalean gatikan? Gatikan euskara asko entzuten da, ikusten da erdera bere, entzuten da. Baina euskara jartzen baldin babeno. Euskara bera igorrek esan duna. Guk hemen gaur herriko mailan guk danak euskara ikin du gauk. Oin, igorrek esan duna. Bat amat erdeldun edo sartzen bako korrilen, asko dakuz, bolopere. Nik ez da errespetu eki, nik uste dut, ze hor aputxuet diferente gara katalanak ez. Katalana beranen segiten du, dan. Tu lorte mozu bien, despa bera. Eta zergatik guk ez? Zergatik guk? Guk ez, nik uste dut pixka bat diferentia gara. Beti aukidu eradeko jentetzat errespetu bat, handia, gaur ez dut ikusten hori, hainbeste gazten artean, guk hori errespetu beti mantenidu. Eradeko jenteri, eta espada ulertan, in albaduzu ulertu dai beran berbakan, edo beran lenguajekita. Bai, baina zuk lehen esan dozu zergatik, Carmele, zergatik ez zaude, zergatik ez zatoz bat berarekin. Agian zergaitia otzanagoa gara pertsonalitatea edo ez dugu... Beste erabateko gara. Bai, eta baina ni sorpresa hartu nuen gazte umeen artean entzun da. Entzun da gaztelera pila bat. Han iladanek umeen artean eta zaten egon, ostras. Zineman nik pentsetan gatike baten ez zala izango euskeraren berba, euskera... Eta gaztelaria asko entzutu gero plaza, txikitzuen artean. Egia da, lehen esan dut, gure garapenean, nera bezaro inguruan izango da garapenean. Bat ekarri dut duela gitxi, baina beste bedeko da, 7 eta 5 urtekoa. Eta horrek bai berba egiten da beta, jope. Nahiko berba gaztelera entzuten dut ziet hemengoekaz, plentziatik gatoz, eta igual ere kointziditu dau beste, justo familiak eman nahi izan dugu zuen familiak euskaldunak direla, baina hemen ere familia euskalduneko gaztelari dako joera txori. Eta zergatik joera hori, Olaia? Zure ikuspuntutik, dinot? Nik uste dut, aipatu dutena da, katalanekin konparatuz euskalduna gara, behintzat gatikan gara pixkat errespetua lantzekoa, ez? Eta adibidez nik hemen ikasi nun, gatikako eskolan ikasi nun, eta guk ere txikitatik naiz eta etxean euskara entzun eta etxean euskara landu, elkartzen ginen eta igual 5 urte egin, pues ayer fui a no sé dónde, eta erderaz uste ginen. Errezau da, Nik uste dut pizkatxo bat ikaste prozesu horretan, ez gaztelaniaren ikaste prozesuan praktikaren nahi izate. Hori da. Gero nagusitzen garenean, zer gertatzen da, azkenean ikusten duzu norbaitek zailtasuna ditula eta zetu sartuko dugu pixka bat baldean eta erderaz hasiko gara, ez? Baina, klaro, konturatzen ez garena da, eta gu noiz sartuko gara. Hori da, gu noiz sartu gara, noiz alatuko ditugu rolak, noiz sartuko gaituzte guri euskeraz hasiko gara, ez? Guk ez dugu, erderaz sartuko gu, emek ez du ulertzen, baina eta euskera noiz sartuko dugu kuadrilla horretan, ez? Da, landu beharko genukeen zerbait, ez? Landu beharko genukeen erronka bat.
bide hori ez da gure esku, erdaradunen esku dago, ez, gehiago, ez? Bere bai. Eurek emon behar da, bere bide hori guk erderara egiten duen modun, eurek inberko lauke bide hori. Eta alegintzen ez badire, Haiek pentsatu beharko dute gure eskubidea, gure hizkuntzaren eskubidea urratzen ari direla, ez? Bai. Pixka bat hori bere bada. Gu, nik urte batzu Santurtzi mailan hainbeta pozu munduaz. Eta han aukik nun kuadrile bat, junta ginen, 5 euskaldunek. Bertan bizten euskaldunek, eta 2 aukik duzen erdeldunek, eta txikitu batzuk hartzen, Santurtzi, beti esate euskun, ez erdera egin euskera, ia zau zer, koizten badu, hartzen badu, eta holan egiten du. Eta kutsatu zenuten? Bueno, kutsatu zenuten hango biztanleria? Bai, azkenerako gauzaz berba asko, eta ja, karo, erdi tranka, erdi indio, baina, zertu ziren, esforzatu egiten ziren euskera ikistea. Eta hori ere eskertzekoa ere bada, ez? Bai, ni bateaz olentzu gonaz, eta klar, gero, nire erade ingiruko da, olentzu edo, urte edo da. Eta ja beraz, loa pere euskera daki, ikastola doaz, eta klaro, berak gurez ikisi zituzen, leuber bakoin ja, konbertsazioan darotzu, euskeraz. Baina hor asko dau, hauren aldetik bere, ikisi gure daunak. Karmeleri, Karmele, zu etorri zinen plentxatik ona, zergatik gatikara, Euskaldun Herria zelako pentsatuz? Ez, faktore asko. Edo beste faktore badago hor. Faktore pila bat, azkenean eltzez aldatzea garai honetan, birmoldatzea, topatzea, bada bidea. Bai, zeuden faktore geografikoa, familiarekiko hurbiltasuna, eskola motak ere asko eragin zuen, eta bai, herri euskaldun izatea, Bilbo bat nahiz eta auzune batean izan, argien neukan ez genuela guretzako nahi. Egia da, eta gatika beti izan dugula... Mitifikatua? Bai, badizu hitza. Zergatik? Gatikan duela gutxi hasi da gatikaren izena hor lau aizeta da, zabatzen duzin lekutan entzuten du gatika, zer dauka gatikak, herri honek? Niretzako, ni irakaslea naizen honetan eta ama, eskola txiki, familiarra, herria bertako kagunea, komunikazio onak, geografikoki herri txikia da, baina mundia ekozu bertan, hiriaren bizimodua iaia egin dezakezu, ondartza dekozu urren ere, oso ondo, eta guri... 10 minutu emetik, Bilbo beste 10 minutu, dau, deko puntu beten dugu. Herri-herrian, euskal herri-herrian, ez? Eta herri getxik daukan komunikazio. Franco ere esaten zuen Espainia. Ez bai, eta azkenean kointzitu zuen, baserri bat topatu genuela, guk nahi genuen moduan, berrizatu alzana, eta danak kointzitzen duenean eta alineatzen denean planetak, bertuan. Eta zuen aurre ikuspenak bete izan dira? Bazaten notzuna euskararen aldetik pizkatzu bat Eskaz, ez da. Baina, egia da, bagoazela. Eta gustora, baina gustorago, ze ulertzen dut nire, eta edozein ikastolara zoazela, ikastolara euskal eskola publiko beredukoa, kosten dozuz mehat patioan erderaz egiten. Erdera indiarra bada ere. Egia da, el generoa, el sabana eta la kotxe. Holan egiten dabe, baina saiatzen dira gazteleraz egiten. Eta lehen olaiak aipatu du, ez? Medikoaren erasoa zenean, ez dakit, eredu publikoetara baten zarenean, edo telefonoz, bai? Osea, que ditxaga izan, itxordua nahi du mesedez gaztelaniaz, por favor, en castellano. Hori, Igor,
Hori gertatzen zaizu zuri? Bai, eta sarritan. Sarritan. Egun hona emon eta buenos días erantzun. Eta hori emoten dago gogoa buelta hartu eta etxera joateko. Ezin zara joan zezaruzitan zoa zara. Exactamente. Egun honak esan eta ez dire, batzuk ez dire kapaz, egun honak Egun honak esateko. Eta pena ematen. Bai, itzela. Sikiera egunon hori, Minimum, gitxienez, Gero, batek daki zerretik ez dakien, ez? Gitxieneko bat, hori da. Euren aldetik behar imini beharko da gure zauzer, ostontzean ez dago. Eta zer jarri behar dugu hor? Burduntzian. Ez dakit, igual gogorrein eta euskaldunak gaur artean euskera zin eta erdaraz ez dakienak ikisi daia edo agonta daia. Ostantzean beti pasako gara erderara. Eta administrazioan, hori sarri pasetan da. Ja ez informazioa euskaraz ezin hartu alizatea. Egun hon batea esaten baduzu, erderak beste hizkuntza batez erantzutea, lotzagarri da. Eta mundu globalizatu honetan, ez dauka zer ikusirik, Jose Ramonek bizi izandakoa guk bizitzen ari garena, teknologia berria, sare sozialak, edozein momentuta zaude Indian, zein estatu batuetan... Uretan dau, aldera. Uretan orduan, klaro, ustartzeko hori dana Olaia zu gaztea zara. Klaro, gazteok, edo, gazteok ni ez bezea gazteok, gazteok garenok, Karmele, duela gutxi bete izan ditugu urteak, baina gu bihotzez gaztea gara, ez? Bai. Non ez gazte bihotzez? Pues ya está, basorionak. Baina egia da, orain, WhatsApp da, sare sozial, pekata minuta, baina hor daukagu, TikTok, Facebook, Instagram, ez daki zer, 1000 segidore, ez daki jarraitzaile, ez daki zer. Uztartzeko hori euskararekin, karo, pentsatzu zure garaian hori, horrelakoak. Igual ez dugu erabiliko, edo, irati beharko genituzke sare sozial horiek gure mesua zabaltzeko edo zer uste duzue, Olaia? Nik uste dut baietz, baina azkenean hori ez da soilik guretik atera berden zerbait. Azkenean Instagram bat euskaraz sortzeko, ja ez bakarrik nire publikazioak euskaraz egotzeko, ja beste bide bat euskaraz zuzenean irekitzeko, azkenean gobernuak, erakundeak eta bar bultzatu behar dute, ez? Eta zoritxarrez ere, euskararen diru laguntzak, euskararen legedia, niretzat gazte moduan, nik uste dut eskaz geratzen direla gaur egun. Eskaz eta ikusten da, ez? Nik ikusten dut unibertsitatean, ikusten ikerkuntza liburuetara jo behar dugunean, lan bat egitean, ikusten dugu edozein lekutan gure ingurunean dago. Interneten sartzen zara eta txakurra bilatzen baduzu, txakurra ja zuzenean naiz eta euskaraz jarri, perro, agertzen zaizu. Edo dog. Orduan, klaro, txakurra jarri badut, txakurra da bilatzen dudana, ez? Esan zuten bezala, kaixo, egunon, buenos días, erantzuten duzunean, ez? Ja, euskaraz esan baizut, euskaraz nahi dut erantzuna, ez? Claro, euskarak gaur egun dauka exotikotasun puntu bat dela, wow, habla en euskera, wow, oraindik, eta lagunetan ikusten dut, eta baita ere ume txikiekin zaudenean batzuk, ze inguru girotan, ze testu ingurutan bizi diren kontuan hartuz, batzuk erantzute dituz da, zergatik, por qué hablas en euskera? Orduan... Irakasleok bakarrik egingo bagenu bezala. Barkatu? Irakasleok bakarrik euskaraz egingo bagenu bezala. Hori da. Bai, batzu bai. Eta bakarrik, hori, jarraitzen du pentsaera hori euskara bakarrik erabiltzen dugula txakurrekin eta umeekin? Eta eskolan. Eta eskolan. Hori da. Eta nola eraldatu hori, Jose Ramazuk bat zetozen Olaiarekin, sare sozialekin eta hori? Instagram eta olako gauza baduzu?
Dinote, pues, oie, batetak, badozu Instagram eta Facebook eta horiek? Ez. Zur nahiko dakazu solarekin? Gure loa bai, baina niko laukorik ez dut nahi. Lehenengo ez dugu eraderik. Eta Bueno, eraderik. Bueno, esango hor sartzeko zeia gure eskolia juntzan. Bueno, eraderik. Totalmente diferente da, dana. Eta oin buruko mina hor sartzen eta horra aldatu horra, ez ni pensar. Pensa bez, nitoka mobilio justo, ez zara gaituteko. Bai. Lehenengo eta hori txikitzu hori. Ez WhatsApp, ez Pittsburgh, ez Pittsburgh txakurra. Exactamente, ez que holan da, gu ez gauz eginte horra, gazteak bai, normala da, ze gauzko mundu horra jun da. Beha, berbesto zuen. Berbesto zuen. Ez que gure kostumbre gaztetan ziren, non hori gaitu berdako, zentralita. Número. Errekadui berda, saldiri eta tapatan, errekadui gati mungira, jatabera edo andrakara. Errekadu egiten, saldi ganea. Garai politak, Garai politak, gogorra baina politak. Gogorra, baina eskentu besterik, eta hori izan normala, eta hori ikusi, eta gaurko ikusi, bueno, ni 16 urtekin, 17 gatik eta izestaura bizikletan joten nintzen. Daukaten ofizio ikisten. Abai? Bai. Goizeko 8:00 karnazailu. Zestan gauen 8:00 izen karnazaili, garbitu, hartu bizikleta eta gatiken alo. Gaurko 16 urteko mutiu, bali jote zori, zu, zoratu eta zauze. Nora zori? Lehen hori, zoratu eta urrongo denunzia. Maltrato. Bueno. Biharren hori. Eta gukoro hori ezkendu pentsaten. Ez zaukan bestenik eta holan inbersa. Bai, aldaketa. Denbora gutxitan aldaketa handiak etorriko dira. Bai. Eta aldaketa handiak. Zuk bi alaba dituzu. Semea eta alaba. Semea eta alaba. Alaba eta semea, barkatu. Eta nola ikusten duzu zuk? Haien burua, euskararekiko jarrera. Gatik modun, leku txikerretan, baserritan eta auzotan eta bertoko jendeagaz ondo. Etxean, euskeraz. Etxetik kanpora, lagunegaz, erdero utxean. Bai, erdero utxean. Nola berpiztu dira? Berdak nik... Gainera haiek euskaldunak dira. Bai. Euskaraz aditzen. Ez? Lagunak be, etxeko euskera espadeke eskolako badekea. Etxeko euskeri, hori, gero sakanduko gara etxeko euskeri eta batua eta euskalkiak eta, bueno. Hemen bitu, zuk bizkaieraz. Bai. Ez? Etxeko euskeri ez, bizkaieraz, sustraiko. Eta ni batueraz, eta zer? Ondo, moldatzen gara? Gehiago kostatzen dago, eta, bueno, lan zentara batek eskapeiten dutzu, baina, bueno, eta niri baina, zer? Ulertuteko modun. Ulertuteko modun, bai. Sobra. Orduan, ze komplejo, ze demontre. Bai. Ez, komplejo ega da. Etzen doka, hiruzen alabak, aipatua indode bat guk etzen, gure bizkaiko euskara egiten du, dano. Eta mantendu behar da, zer uste duzuen mantendu behar dala? Edo batuenak gure kontra, edo gure euskalkiaren kontra, bizkaitarronen kontra joen da, zer uste duzue, Karmele? Ni horre behitu, Kika Manarizek askotan esaten dago, batuak saldotu dagoela euskara. Bai. Ikastolako kumeak garenok horri esker ikasi dugu, euskalkietan sakondu izan dugu, baina ere esaten zuen ratioan zidan ez zen Lekitxoko bat, Arabako bat eta Iparraldeko bat topo egiten dabe eta bukatzen dabe ingelesez egiten. Berak esaten du hori, bai, ama.
A ber, bere Bai, oso. Izan ezen beran Bizkaiera eta Batuaren artean zelan, ume txikiek ez ulertu hori Euskara Batutik eta zelan baldintzatu duen jende asko, ez? Zelan lehen esaten genuen, ez? Zelan otzanak garen gure nortasun azpian jartzen dugun eskatalanek bezala, eta horrek ere euskalkietan agian eragina izan dagoela, ez? Baserriko hizkuntza, euskera, ama hizkuntza, ez alda horren ona komunikatzeko. Ja, komplejua, ez? Zenbat komplejo, baina zuk ez dagoz komplejorik, ez, Jose Ramon? Bueno, ez nien hasi zenen, oza... Dino, baina zure edadekoak asko eta asko komplejoa dute, ni ez naiz kapaz komunikatzeko, ni ez naiz kapaz, nire amona, haien artean, ez naiz kapaz komunikatzeko etxeko euskeria erabiltzen dudalako. Ez? Eta komplejo hori zergatik, ez? Hizkuntza da komunikatzeko. Hizkuntza da sentimendua zabaltzeko. Bale, zer, komplejoarena, Jose Ramon? Pues, ni komplejo ez du azalde, bueno, erdera oso beldu ikizien du guk eta gure generazio guztiaz eskola ordu 6 urte zazte zintzen, 5 urte segun. Eta ararte, berba bat, izan eta bape ez erdera, erdera. Eta gero nintzat batu ondo dago, ordo, ze lehen esan dutena, pixka bat dano batu gitu apure, baina euskera garbina nintzat izango zen niri ustez, Notzateko Maria Resurrección en la euskera. Maria Resurrección de Azkue. De Azkue, euskera. Garbi hau, berbak hobeto ulertzeko modun batua baino. Eukizore. Pasten dano hor, betiko jarrio. Elixe, batua. Hor alantzatxun. Ni gero 10 urteaz, zera, kolegioa jo nintzen, nuen, pasionistekana Gabidiara. Gabiatik eguara. Eta han autik dituna, Maria Resurrección, gramatik euskarako, gramatik autik dituna, emoti euskun, hori dago eseta da, ikastolan, euga, pasionista. Eta euskiripean, nitzat berbak garbi eusine batasunako berbasko baino. Batasuna berbasko edo sartute iparraldetik. Eta iparralde beti izen da, frantzes euskeldun ere ulertzeko... Eurentzako gube bai. Bai, hori da, Bizkaiko mendebaldeko euskara. Bai, mendebaldeko. Hori da, ez? Hori da, baina bat zatoz berarekin. Bai. Eta batua, lagundu digu batuak, mantentzeko euskara. Euskara mantentzeko, hori txaratu da. Ikasteko balio izan dago. Batua sortu espazan, nik uste dut esan nahin beste euskara egingo, herri mailatan, eta gainera, herri txikarretan da, segiko gendun. Baina, herri hondik jan, Donosti, Bilbo, Gaztai dituenik, esan manteniko euskara oitan modu. Batua sortu espazan. Euskararen eguna, dugu gaur. Euskararen eguna. Behar dugu horrelako ospakizunik. Ez dato sinuz txarto, ez? Aldeko gauza direnean, egun batetik ganera beste egun pilo bateko zurteak eta lana egun duztian inberda ez egun baten bakarrik. Egun baterako itxi beharren dana egunerako lan bat da. Egunen pizka bat, eta hor segin. Bazatoz. Hor segin. Olaia. Bueno, ametsak zailusek dio beti. Amabigarren egune. Adibidez, Euskaren eguna delako data guztietan, Euskaren kontra dauden horiek ere Euskara maite dutela bat batean, ez? Eta... maite mintzen dira, no? Eta hori sartuko nuke ez, galdera honetan, bai, Euskaren eguna oso ondo dago, oso politia geratzen da egutegia, baina eta... Argazkiak eta horretan. Eta gaur Euskararen eguna, biharra Euskaraldia amaituko da. Eta, Jose Ramoni astu inzaio, baina guzti hori, Igorrek ere ez. Nik ez dekot ez. Zuk ez daukazu, zergatik?
Nik zure diskurtzu zentzudun hori entzun Ez dut izenik emon. Zergatik ez ditu. Ez du, eta gainera kontzientziatua. Oin urtegi bez. Zergatik? Ametzen izena esan dago. Ametzek egun urtebiko Euskaraldian esan zaun Euskalderen egunik garrantzitsuena 12. dela. 11 egun izen zan ordukoa, 12. ikasten dela. Horrezegaitik, ni aldegin dutena segunero Euskara zitean, aldotan leku guztietan, eta horrezaitik ez daun izenik emon, ez dago txaparik, enaz urten argazki baten bez, enaz, Euskaldean kontrakoa enaz, aldekoa naz. Aldekoa dan, Euskararen aldekoa dan dana, ondo dator. Eta parte hartzen dut, gure barik parte hartzen dut. Zer aldegin duten dut, Euskara zitean. Beste barik. Carmela? Nik lehenengoan izena eman nuen, izkatzu bat, ere broma egiten genuen enazien izartxua eta honegaz, Espentsa lehenengoan. Baina, batzuetan artikulatzaile moduan, bada ere, Osakidetzara heldu eta karteltxoa dekonen, zelako lasaitu euskaraz egin aldut, honegaz. Eta hain horretan, harreman berriak bai sortu ziren, gure inguruan, garai horretan getxo eta Florentzia artean asko ditzen nien, zure, hau bizi zelan bat, bai, eta ez genuen horren beste ezagutzen jakiteko gaitasuna genuenak gogoa genuen jana. Gero bat zeuden zeran getxon sortu zuten beste figura bat euskera inguruan sentitzea gustatzen zitzaien hori, eta gu bai ditugu lagunak frantzesak eta alemanak eta australiarrak eta arek euskera entzuteko gogoa baz. Da horrek izaten garen. Egoten dira eta bla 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 euskeraz. No? Baina egia da zuk zergatik hasieran edo lehenengo edizioan zergatik nazien kontua. Hori bat, esateagatik, nik ez markatzeagatik. Hori, brometan erabiltzen dugu asko. Izartxoarena. Ez antisemitismo edo identitate bat eta gaitasun bat markatzeko horregatik. Baina egia da, niri askotan laguntzen dira. Esatea, Osakidetza da izan duten horre karteltxoa niri euskeraz edo administrazioan euskeraz, badat modu bat Errestu egiten dugu. Errestu eta lasaitasunez jotzeko, zu beti zoaz. Egunon, momentu batzuetan erantzunaren 3 segundoiek eazen erantzuko dira eta ja holan. Eta egunon esaten baldin badizu baina ja esaten hasieratik badakizu zure egunon hori ondo hartua izango dela eta erantzuna izango dela bakea egiten duzaz. Eta administrazio mailan asko aldatu da, oin zika bere Carmelik esan dira. Euskera bakozu nok erantzun. Baina gu gazte izin ginenen jo baino esan dutena eta euskeraz. Bueno, kanpora. Kanpora bai. Bai, lehenengo, kanpora. Baina, unibertsitatean nola ikusten da Euskaraldia? Nola zure ikaskideek eramaten dute soinean, ez dute eramaten? Begira, justo Euskaraldian 2 edizioetan egon nintzen alde batetik institutuan, lehenengo edizio hori egin zanean, eta bigarrena orain unibertsitatean. Eta institutuan hasieran zen como, hala, zuere hau bizizara, zan pixkat arraroa zinen, ez? Baina Carmelek esan duena, ez dut pentsatu, baina egia da, marka bat eramatea da, identifikagarri bat, bebai da, nolabait eskusa bat edo, euskeraz hasten zara jarraian, ez? Eta bebai identifika ikono horren nolabait gaur egun exotikotasun puntu hori ere gustatzen zaigu. Base orain, ni izena ematen ibili naizenean Euskaraldian jendeari ez, eta lokaletan eta saltzen eta jendea tortzen zen, nik ere nahi dut zein hori, nik ere hau bizi txapa nahi dut, ni igarri dadila euskaraz nagoela, eta gustatzen zaigu hori. Gero ja aplikatzea beste kontua da. Baina gustatzen zaigu txapa hori, zein hori, Eta gero aplikatzea, zer dinoso, jendeak ez du egiten? Aplikatzea gazteon artean nire inguruan batez unibertsitatean nik igarri dut euskaren erabilera nabaria dela. Institutuan nengoenean,
Baina orain nuen txapa, baina batzutan bai, beste batzutan ez, bueno, norekin gaudenean non. Baina orain unibertsitatean egia esan nolabait rango igoera horrek edo beste ikasketa mota batzuk direla edo dena delakoak igarri da eta txapa eraman ez arren, iraian geundenean eta ez ginenean ezagutzen ez da, euskaraz eman genituen gure lehen pausuak, irakaslearekin, ikaslelatik kanpo, gure artean, osea, eta igartzen da, bai, osea, institututik, nolabait, unibertsitate eremura edo, asko igartzen da euskararen erabilera, asko. Asko aldatu da. Nire unibertsitateko garaian ez ziren euskarazko irakaslerik, ez? Gure garaian. Bi etapa izan ditut unibertsitatean, nire ginoen lehenengo gaztetan, 18 urte nituen, eta gero 30 bueltan berriro ibili nintzen eta eskaintza bai aldatu da. Baina bezalatik nik uste dut Olaiak erakusten duen panorama hori badela individuaren heldutasunaren erreflejo bat. Zelan institutoan lera bezarotik heldutasun hasi da horretara pausua egiterakoan inork klaserik edo espaziorik eskaini gabe zelan autokontziente hori egiten duzuen edo den 18 urteren buelta horretan. Eta lehen aipatu, botatuko naiz atxera, eta lehen aipatu duzue, edo aipatu dituzue erakundeak. Zer egin dezakete gure erakundeek euskara sustatzeko, galdera sakona, beste debate bat, beste solazaldi bat egin beharko genuke, Amaia mesedez gonbidatu, hurrengorako, baina esan nahi dut, zuen ustez, zer egin beharko luke erakunde batek euskara sustatzeko? Jose Ramon, hasiko gara zurekin. Ez da erreza, Ez da erreza, geuzen mundu lortute geuzen modura egote dugu. Izango litike danok alkertu eta bakarrik euskara egin, baina ez da posible. Administrazioa bakarrik ez dago itxi behar ardurea, geure ardurea da. Geure ardurea, Gero, hori bigarren galdera izan zen, hori spoiler bat egin dirazu. Ez hori da, ez da, esan, gauze bat da, igorrek ez da, administrazioa politikori, hau inbehar da, hori inbehar da, baina gero gauke egin behar. Guk egiten ez badu, nahiz eta hik, alegin du egitera alperrikoa da. Eta nola maite mindu jendea euskararekin? Zer egin dezakegu guk maite mintzeko? No paran aukere da hori eta erabaki ben operak hartzen da. Guk hau hartu du eta beste batzuk beste bat hartzen da. Baina nola ekarri gurera? Eredu umeekin egiten dugun moduan, ez esan, baizik eta egin eredu izan, egin bizi, pozik, emozio positiboak sortu horren inguruan, garen jairik eta ezin dugu antolatu, baina pozik eta gustora egon. Eta torriko dira. Torriko dira, baikorra zara orduan. Oso. Ze polita, ez? Eta gero mantenidu, bertako kostumbrek edo isikera guzti mantenidu, eta hori da nitza sustrei bet, horre manteniten dien artean, nik uste dut euskerak segiko du. Baina horrek ilke baduz, agur, gare, eskapa duzku. Eta baita ere nik uste dut gehigarritzat ez tratatzea euskara, ez? Euskararen jarrera, euskaraiko jarrera da gaztelera eta gehigarri euskara. Erakutsi behar duguna da euskara soilik dagoen bizimodu bat existitzen dela eta existitu daitekela. Eta segidu dela existitia. Hori da. Eta ez dela zeusen dikotomikoa, euskara gaztelera. Ez, euskaraz, euskaraz dela beharrezko da, baina naturala da. Ez da, ematen du batzuetan faltsua dela edo gehigarria esaten dozun hori. Ez, da bere hortan. Hori niri amorro ematen dit beti ez, eta beti gertatzen da euskara gaztelania dikotomia horretan. Eta izena zer esan nahi du zenbat da?
Euskal izen bat da. Eta zergatik, zergatik, ingelesez flower. Bai, baina... Zer esan edo, ingelesez flower. Ruso izen bat. Inon ez dago akordaten, horre zer esan nahi. Eta euskara bat dituzu, hori zer da. Edo nondi dator, edo zer nekit. No me dato de informazionekin, ondo de hecho, Carmelo, ¿qué significa? Ma Carmele, Carmele Mari Carmen, ez? Ez, Carmele. Carmele. Hola da, baina, bueno, zergaitik, horrek. Nik uste dut, estatu mailan, beti ikusi duzu hain raro garela. Bai, berezi, ikusi duzko tinek. Oskitz! Puta, hone zer da hori? A ber, euskaldun berba bat, oskitz? Baina, estatu mailan ikusten dut egiten, zergaitik egin dut zori, izan inok ez dakiz egarra. Zuk ez dakizu. Baina guk bai. Bagigu, zuk ez dakizu zer da. Ze Jose Manuel García Pérez danotak igu zer da. Arri Zabalaga, eta horre zer esan nahi du. Eta mortal. Ez que hori da. Irainba, bideaua. Gabikago geaskoa. Bueno, ez dut esango baina, nahi tutor abizenak... Bai, eta ez gente hori dinut, eta horre zer esan nahi du, zer esan. Euskalduna da, euskaldun berba bat da, euskaldun. Hala ere naiz eta ligarritzat ez tratatu nik uste dut azpimarratzekoa dela Euskarain berezitasun hori ez. Osea, beti Euskara ez da beste hizkuntzetatik datorren zerbait, ez? Bere jatorria hor dago, berezia da. Eta nik dut bilatu behar dugula oreka bat normalizatzearen eta berezitasuna mantentzearen artean. Ez azkenean gure zeinua da. Zeinua da, ez da bereizgarria, baina gure zeinua da, ez? Katalanaen antzera, gehiagoaren antzera, guk daukagun altxor bat. Eta azkenean normalizatu behar den altxorra da, baina preziatua da, gure distintzioa da, gure kultura da, gure oinarria da, jatorria da. Beraz, altxor hori egunero erabiltzekoa da, baina mantendu beharrekoa. Nola baiteko, estatusa ematen duguna baita, ez? Eta jarretarea. Sustraiak izintite gaitu. Horrek galtzen baduz, agur. Amaitu behar dago, baina lau hitzetan bai, zerk eman dizue Euskara? Zer eman dizue, bai? Carmele? Nire nortasunaren puzlean pieza garrantzitsua. Nortasuna, euskal nortasunarekin batera, Izaera. Bai, nortasuna gaz batera, izaera... Kendu ez teuztin ezer, emon dana, ez dakit. Kozagun, zuri zer eman dizu Euskara? Zer eman duzu Euskarak? Zer eman duzu? Gure bizimodu lasai edote bat inor kendu barik, pentsari, pizka bat diferente garela eta gure isik ere mundu ninok ez dokara. Olaia? Arbasoekin lotura bat da Euskara dudarik gabe niretzat. Bai, osea da... Sustraiarekin, Jose Ramonek aipatu duen. Bai, esan dutena, nik uste dut denen ideia antzerakoa da, ez? Eta antzinatik eman diguten zerbait, eta esan digutena, ala, zuena da, guk mantendu dugu, bain zuen lana da, ez? Hau mantenitz. Hori da, urrengo galdera, zer ematen duzue zuek? Zer ematen diozue zuek Euskara, Carmelo? Ni eta nire bikotek ideak hiru hiztun berri. Bat gatika da, Hiru hiztun berri. Eta hori, nire izakeraren parte dana positibotasun hori eta aurrera egiteko hori eutxi goiari hori. Erabilpena, erabili egiten dut, aldotenean eta alik gehien,
Askorik ezin du gehiago. Gu dipe hori, gu euskera jaio ginen, euskera egiten du, eta euskera mantendu behar du. Dugu zen, Olai. Antzerako mila aukera berri erabiltzearen bitartez eta espero dut gehiago izatea. Eta ja hiztun berriei begira bai, zergatik merezitu euskara ikastea? Karmel, zergatik? Euskara ikastea beste hizkuntza. Euskara ikastea, bai. Hori da, beste hizkuntza guztiak bezala beste pentsamolde bat ematen dizu, beste klik bat egiten dizu buruan, eta gauza berdinari 1000 matiz ezberdin emateko gaitasuna, baina euskara bereziki Olaiak eske altxorra da berezia, da bakarra da altxorra. Galdu ezin. Aberastasuna. Dirutan ez, baina... Dirutan ez, bueno. Baina aberastasuna. Dirutan ez, baina berbaz euskaratukon aberastasuna, nik ez dut asko ezertzan, beste, baina gitxit duke, dinude hor mundun dauzena. Berbaz dukon aberastasuna, euskarako berbatukon aberastasuna, gitxit dukala. Ni Karmelek esan duenarekin geratuko nintzateke dela beste pentsamolde bat, beste bizi ikuspuntu bat, eta beste mundua. Eta horregatik merezi du. Bai? Horregatik merezi du. Zuek militanteak zarete, naiz eta txaparik ez izan soinean, guztiz militanteak, Nirea zuten egongo da. Handau, eskaitzen. Baina zu bihotzean eta Espainian, baina bihotzean eta Espainian eta hori da mezua, ez? Bihotzen euskera, Eta Espainian. hainbet korri ditu. Terrenoan San Pierre Mikeloko islatan guk euskera egiten gendu. Han euskaldun asko dago, euskaldun frantzesa. Bai. Dauz. Baina ikasulertzeko, Bueno, ego lasai, Astira. Poliki, txiri, betu zen sinonimo daukagun, astiro, poliki, lasai, lasai. Eta horrek esate euskun guri, guk egiten dula zarratu egi euskera. Joi, gu zarratu eta zuok. Claro, bakutxa berea, Haure da zabala, eta gut. Eta hemen gauden bitartean, guztoko aldapatik nekerik ez. Hemen jarraituko dugu, hemen, gaurren gatiken, baina edozi lekutan, euskara bihotzean, euskara hauan, ez? Bai? Txapalekin, txapalarik, berdin digu, ze izaera da dago. Euskaraz. Eskerrik asko etortzeagatik. Ea datorren urtean berriro elkartzen garen hemen, eta, urte honetan... Ordurek igual ekartu zeuzen diferente. Bueno, edo, Guk igualez, Olaia eta Karmelek eta honen gaztean, zeuzen diferente txuru. Eta ea hemen gaude. Igor Olaiak esan guzku, hemen ditatu euskera, A ber, itxordua dugu, datorren euskararen egunerako. Hau da norremetik. 2021 euskararen egunea hemen daukagu itxordua. Eskerrik asko, guzti hori. Horrego erarte. Agur. Ama kontatu arren herri honen historia, guztia ez delako, odola eta hilobia.